Mondragon Unibertsitatea hemen errotutako unibertsitatea da, eta era berean mundura zabalik gaude. Euskara da gure ama hizkuntza. Gure unibertsitatean euskaldun eleanitzak gara. Anitzak gara euskara bezala, eta aniztasun horretan topatzen dugu aberastasuna. Gure identitatearen parte da euskara, eta unibertsitatea osatzen dugunok hori transmititu nahi dugu. Harigune ugari ditugu gure fakultate eta kampus guztietan. Euskalduna gara eta euskaraz bizitzeko eremu asko daude gurean. Zortekoak gara horrelako aukerak esku-eskura edukitzeagatik. Hau bizi naiz eta unibertsitatean euskaraz natural bizitzeko aukera asko dauzkat. Unibertsitatea euskararen arnazgune izatea da helburua, arnaza ematea euskarari. Horrek gu osprutzen gaitu eta. Eta esan daiteke, hala garela. Euskara osasuntsu dago gurean. Baina, badugu zer hobetu, zer irabazi, eta beraz, bideak zabalduko ditugu gehiagorekin eta gehiagotan egiteko euskaraz. Mondragon Unibertsitateak euskararekiko duen konpromisoa irmoa da. Euskaraldiarekin bat egingo dugu.